balorazioa oso positiboa izan da. Aurten 100 pertsona egon gara eta 40 emakume egon dira, eta danborrada inklusiboa egon da. Martxoaren azkenengo astean hasi ginen entxegoekin, eta egon gara apiria osoa egiten entxagoak, eta apirian 25 egin genuen entxaiu generala, eta gaur eduki dugu ja danborrada eta erretreta. Eguraldia kristona izan da, urteko hoberena, eta oso positibo egiten dugu balorazioa.